Hona jagatu nintzen lehen hezkuntzako bigarren mailan, eta gogoratzen dut oso ondo nola izan zen nire harrera. Bai irakasleen partetik eta bai ikasleen partetik. Ikasle horien artean daude gaur egungo kuadrilla, nire gaur egungo laguna. Hemen ikasbiden gara familia bat bezala, urte horietan ere bai. Nire iritzez garrantzitsuena da nire alabak ikustea etortzen direla eskolara pospozik eta ikasteko gogoarekin, eta hori niretzako da garrantzitsuena. Eta gero gainera ikusten dudala, hori bai andereño eta maisuak tratatzen dituztela pertsonak bezala, banakako tratamenduarekin, eta hori gure ustez dela garrantzitsuena. Gaur goizan etortzen ginenean eskolara, eta bapatean usuen nire alaba txikia ikusi du bere gelakide bat, eta joan da korrika egiten, oihukatzen bere izena. Zeharka da supera handia bat eman diote elkarri, eta joan dira eskutik helduta eskolaraino. Ni hemengo irakaslea naiz, orduan hemen egia esan pospozik nago, eta betianek izan dut zuberarri hemen nahi nuela lan egin. Eta zergatik, adibidez hemen egiten dituen praktikak ere bai, eta ikusten nuen nola lan egiten zen. DBH-en enfangun egiten dela gorputz hezkuntza, hemen ez dauzkagu instalakuntzak, baina hor daukagu aukera era on batean egiteko. Lehen joaten ginen 3. mailakoekin igerilekutara, eta ja sartu dugu beste kurtso batean, 4. mailan ere bai, eta nik uste dute oso ondo etortzen zaiela. Bai ikaslei, bai autonomia lantzeko, bai nola egon behar diren polikeroldegi publiko batean edo leku publiko batean. Irakasle bezala nik uste dut ere bai gaudela gauza pilo bat lantzen, metodologia inovatzaile sartzen, apurka-apurka, adibidez sartu ditugu Chromebookak, 5. eta lehenengo DBH-en, gero ere bai egiten dira metodologia berriak, adibidez aprendizaje servizio deitzen direnak, eta hori ikaslei pilo bat gustatzen zaie, eta guri ere bai, aurrera eramaten, eta nik uste dut esperientzia politak direla haientzako. Ikasbiden lan egiten ditugun baloreak oso garrantzitsuak dira, bai bizitzarako, eta haien artean adibidez dagoen laguntasuna, lan egiten den ere bai elkartasuna, eta halako baloreak.